materia zein egoeratan ager daiteke? Bueno, materia ager daiteke solido, likido, gas eta plasma egoeran. Gai honetan zentratuko gara lehenengo hiruretan: solido, likido eta gas. Baina unibertsoko materiaren 99%a plasma egoeran dago. Hau da, ia gehiena plasma egoeran dago. Plasma aurkitu dezakegu izarretan, oso ugaria da izarretan, eta lurrean bagaude, tximistak plasma egoeran egongo dira, hemen daukazue ze temperaturatan dauden tximistak, 27.000 grado sentigrado, ikaragarria, eta aurora borealak. Aurora borealak ere plasma egoeran egongo dira. Baina gai honetan, zentratuko gara aurreko hiruretan. Eta materiaren egoera horien ezaugarriak azaldu ahal izateko baldago teoriaren bat? Bai, badago teoria bat, eta bere izena teoria zinetikoa da. Zinetiko hitzak esan nahi du abiadura. Bai, zentratuko garelako, partikulak zelan mugitzen diren, zelan kokatuta dauden, eta guzti hori, ezta? Kasu bakoitzean, solido, likido eta gas egoeran. Ikusiko dugu orain teoria horrek zer esaten digun. Hau da, zeintzuk diren bere postulatuak edo enuntziatuak. Lehenengo puntua da, materia partikula ugariz osatuta dagoela. Orduan, hemen daukagu sagar bat eta sagarraren zatitxo bat hartzen badugu, ikusiko dugu bertan partikulak egongo direla, partikula osatuta egongo dela. Bigarren puntua da, partikula horiek etengabe mugitzen ari direla, denbora osoan mugitzen ari dira. Solidoetan ere bai, partikulak ez daude inoiz geldirik. Bai? Solidoen kasuan, leku batetik bestera desplazatu edo mugitu beharrean, vibratu egiten dute. Bueno, hemen ikusten dugu, altzairuzko giltz bat, eta solido egoeran dago, noski hartu egiten badugu bertan dagoen zatitxo bat, partikulak mugitzen, vibratzen egongo direla ikusiko dugu. Bai? Ez dira desplazatzen puntu batetik bestera, baina vibratu egiten dute. Hirugarren postulatua da, partikulen mugimendua euren arteko kohesio indarraren menpean dagoela. Zer da kohesio indarra? Bueno, kohesio indarra da, partikulak, hemen ikusten ditugun bi partikula hauek adibidez, elkarrekin baturik edo hurbil mantentzeko joera hori adierazten duen indarra. Bai? Hau da, hemen, gezi hauek adierazten dute elkarrekin loturik egoteko joera dutela, edo elkarrengandik hurbil egoteko. Batek besteari tira egiten dio. Hoiek dira kohesio indarrak, edo erakarpen indarrak, ere esan dezakegu. Orduan, zer gertatuko da kohesio indarrak handiak direnean? Erakarpena handia bada, partikulen mugimendua zelakoa izango da? Txikia izango da, ezta? Aldiz, kohesio indarrak badira oso ahulak, oso txikiak, ez dira oso erakarrita egongo, eta orduan partikulak zer mugitu egin ahal izango dira, libreago. Laugarren postulatuak esaten diguna da, partikula hoien abiadura edo vibrazioa handitu egingo dela temperatura ere handitzen bada. Hemen ikus dezagun berriro aurreko adibidea, temperatura honetan, 23 sentigradutan, ikusten dugu vibratu egiten dutela, baina 50ra igotzen badugu, vibrazio maila handiagoa da. 80ra igotzen badut, askoz handiagoa, ezta? Gauza bera gertatuko litzateke likidoarekin. Imaginatuko dugu hemen, 23 gradutan daudela, ezta? Hemen ikusten dugu, partikulak solidoetan baino askeago mugitzen ari direla, ezta? Bata bestearekin irristatuz, ezta? Temperatura igotzen badugu, mugimendu hori, orain ez da vibrazioa, baizik eta mugimendua, leku batetik bestera desplazatzen direlako, handiago izango da, ezta? 80ean, askoz handiagoa. Gazen kasuan, hemen daukagu pusika bat, helioz beteta, helio gazarekin, eta ikusten dugu, 23 gradu sentigradutan, nahiko astiro mugitzen direla, ezta? Oso libreki, baina nahiko astiro. Eta, igotzen badugu temperatura, abiadura handitzen joango da,
eta 80 gradu zentigradutan arinago mugituko dira. Orduan, orain arte ikusi duguna da, teoria zinetiko horren postulatuak zeintzuk diren, ezta? Zer esaten digun teoria horrek? Eta horrengo bideoan ikusiko duguna izango da, ba, teoria zinetikoaren postulatu horiek erabiliz, zelan deskribatu daitezkeen solido, likido eta gaz egoeran dauden materiaren ezaugarriak. Hau da, zelan egongo diren partikulak solido egoeran, likido egoeran, ala gaz egoeran.